Iepa lagunok ongetorri lasto txapelen kanalera ongetorri Stardew Valleyra oso joko erlazagarria berez ez dauka helburu zehatz bat nahi duzun egin alduzu bueno, helburua izategoten izango litzateke baserri bat nahi duzun moduan egitea eta baina ez dauke historia modu bat esateko hau egin ostean bukatzen da ez. Bueno, jarraituko dugu basetxe baserriarekin esango nuke hau dela artibai. Bueno, hemen esker daukaguna dena nahiko ongi prestatute eta bar. Hemen dago gure emazte alea. Hemen gure omea. Hemen badaukagu gure baratz pribatua, beraz janaraldetik ere ez dugu arazorik izango. Hemen ekoizten dugunarekin nahikoa daukagula esango nuke. Ez dugu gehiagorik behar. Hori ja bakoitzaren arabera. A ver. Bueno, hau izateko bete behar dira helburu zehatz batzuk, baina hori denborarekin lortzen da, horretarako bai direla gauzatxo bat. Ditzakegu lortutako gauzatxoak txina, zagarra batzen gure animalia ongi etorri amatera. Hor dinosauro bat daukagu. Horrengo zori utziko dugu hor. Eta hau hemen joango gara baionesa egiten. Hori alde batetik eta hemen behiak eta txerriak. Esne apur bat eta esnearekin hemen
beste egitera. Hemen zer daukagu? Gero gauzatxoak saltzeko. Eta... Hemen. Ardoa... Hogeita hamar egur... Horretaz aparte... Burdina... noski... Ikatze behar dugu... Eta burdina egin dezakegu... Hor... Itxan momentu bat. Hola. Sí. Bueno, sartu dezakegu hemen hau batera eta gorde dezakegu hemen eta hemen gorde dezakegu beste botilla bat eta beste ya gure sentitxo maitea eta joango gara materiala behar dugu ni apur bat noizean behin hona etortzera ez dago txarto materiala behar denean eta bat luz alditxo berriro
Hemen nor dago. Guz bakarri. Bai, lekua badaukagu. Vale. Borrokaren azaltzen zaigu. Hori ere oso garrantzitsua. Uste dut 5.000 zirela PAMI egiteko etxe arrainak eta bat saldu ditzak egunean behar. Ja, guzatzen dituan gaitzatzak behar. Bai, zein ez da pertsonari
alaien herri honetan. Eta bizin bat ditut, lara baiten ere. Agian bihar mehatzera joango gara. Harria, babak... Ez, harria horrez. Hemen gure txetxo polita. Bueno, guazen horera.
Horako gehiago barko ditugu. Animaliei bizita. Un terrengana. Inoiz ez dakizu zer topatu dezakezun bidetik.
familiak topatzen ditugun.
Ja, hori da zeu zautze hemen. Espata. Hau eskuratzen dugu. Haure bai. Zer genuen. Vale. Zagar. Baionesa. Gazta gero saltzeko dena.
Bai. Itxaron momentu bat, gauzat, begiratu behar dudala. Orduan... Badut opari bat lastana. A ver. Hemen gaude gura osatzen gertatzen. Ez gerrak beti daukagun zehozen. Y no es el broma en esa. Descarguin hasta ya o...
Gero hau zer. Sorte ez dugu guraldeko. Jarraitu ditzagun. Arrantza. Itxasteria. Egunen baten gustatuko litzaidake gazte azkarribalen modekin. Gauza dezaki dela azkarribalen modekin lorpenak lortu ditzakezenera. Batez ere egiteko baserria gutxo bada nahi dugun modua. Eta badagolako modu bat denbora gelditzen dela eta energiari galtzen dela. Egunen bat. A ver, hemen, zer esatzen du jendea. Bueno. Eta bostetan uste dut izten dutela. Bueno, berdin da.
itxaron. Ea ze sari tokatu zaigun. Me gusten zuenez. Denbora askorik ere ez dute behar. Ba, beno lagunok, hau hemen utziko dugu. Eta horrengoan gehiago. Agur, a ver, zenbat hasi dugu. Bueno, ez dago txarto. Ba, orain bai.